Bueno, Alderdi Popularrak ekarri digu herri plataforma baten kezka, gaur ona. Guk esan behar dugu, aipatzen den arazo handia ere ikusten dugula, arazo hori existitzen dela, eta beraz, proposamena, egokia esan daitekela, gutxienez gaia ona ekartzea. Renferen Irun Brinkola aldiriko trenaren Lezo Irun tartean, arazo handiak daudelako azken urteetan. Baina, esan behar dut, ez zaigula ondo iruditzen Alderdi Popularrak ez nola planteatzen duen arazoa eta ez da nola planteatzen duen arazo hori konpontzeko konponbidea, ezta? Zein da arazoa? Gure ustez, eternoa egiten ari dela HT-aren obra, iazko irailean bete ziren obretan 15 urte daramatzagula obra hori egiten, eta horrek albo ondorio batzuk sortarazten ari da, sortarazi ditu, asko izan dira ingurumenaren alorrekoak, ekonomikoak noski, baina gaur Alderdi Popularrak ekarri duen arazo honetan bezala, ikusten da bestelako arazoak ere sortzen direla. Zioan esaten den bezala, Euskal Igrekoa eta Frantziako estatuko muga lotzeko obra kalte handiak sortarazten ari da ohiko trenen egunerokoan. Esandako obrak Astigarragatik Irunera bitartean hirugarren erreia esarri behar zuten, abiadura handiko trenak iristeko Hendaiatik gutxienez Donostiko Atotxa geltokira, ezta? Azterlan informatiboaren idazketa lizitatu zen duela 11 urte, 2011ko azaroan, eta azkenik obrak hasi ziren 2016an. Hasieran ondo zijoa zen obrak, eta horrezegatik Inigo de la Serna ministroak iragarri zuen Donostian, abiadura handiko trenak iritsiko zirela Donostiara 2019an. Eta, arazoa da, obrak hasi eta 2 urtetara gelditu behar izan zirela, ezta? Eta hasiera batean, 2 urte erdiko obrak izan behar zirenak, bilakatu direla iaia 6 urte. Eta noski, hasiera batean afekzio puntual batzuk izango zirenak, bilakatzen ari dira, afekzio, ez dakit, ematen du iaia eternoak, ezta? Karo, hau guztia, Alderdi Popularrak ez du kontatzen bere zioan, zergatik luzatzen ari den hainbeste obra hori, eta gaintzurizketako tunelean zehazki, eta gure ustez, garrantzitsua da, eta arazoa konpontzeko proposamenean gure saiatu gara errora jotzen. Antzeko gauzak gertatu dira beste tarte batzuetan. Segertatu den gaintzurizketan, Galiboa handitzeko obra batzuk egiten ari zirela, metro terdi hartu behar zitzaion, handitu behar zitzaion tunelari, obra horiek egiten ari zen Koprosa izeneko enpresa bat, Oviedokoa, eta kiebrara joan zen 2018an. Orduan, galdera bat izan daiteke, kiebrara joan zen enpresa hori bakarrik obra honengatik, nik uste kanpotik ikusita zaila da hori baiezkoa ala eseskoa izatea, baina segurazki zerikusia izan zuen, ezta? Eta segurazki zerikusia izan zuen, zergatik, sekulako bajada batekin eraman zuelako obra horren lehiaketa. Eta hau ere ikusten dugu abiadura handiko trenaren tarte askotan antzeko zerbait gertatzen ari dela. Kasu honetan lizitazioa atera zen 33 milioi eurotan, eta beraiek eraman zuten, irabazi zuten lehiaketa 20 milioiren truke egiteko. Eta hori da bajada bat, ia 140koa. Ez da konsideratzen bajada temeraria, baina gure ustez temerariotik asko zeukan bajada bat izan zen, eta de hecho bajada horrek eraman zuen enpresa hori obrak ustera. Interesgarria da baitaren entzutea, beraiek esaten zutela adifen proiektua etzegoela guztiz ondo eginda, eta horrexegatik beraiek behar zutela diru gehiago obra hori egiteko. Beraz, hemen elkarre egiten dute bi arazoak, batzuetan proiektuak ez direla ondo presupuestatzen, adifen partetik, jaurlaritzak kudeatzen duenean enkomienda bidez tarte batzuk jaurlaritzaren kasuan, eta hori ikusten ari da beste tarte batzuetan, adibidez Astigarra Hernanin, eta kasu honetan ere bajada temerario horrek eragiten du momenturen batean eraikitzaileek gaizki pasatzea eta eskatzea diru gehiago. Kasu honetan Madrilek esan zuen ezetz, eta ez zitzaion modifikadorik onartu, gutxienez eskatzen zuen tamainakoa, eta beraz obra hor gelditu zen 2018an.
Karo, graziosoa, edo ez dakit, edo komikoa baino tragikoa da, 2021ko maiatzean lehiaketa berri bat atera zela, tarte berdina egiteko, obra berdinak egiteko, eta sorpresa, 2016an, 33 milioi eurogatik atera zirenak lizitazioa, orain 60 milioi euro kostatuko dira. Alegia, 6 urte ondoren, 180 igo dira obra berdinak. Hori, Adifek egindako aurrekontuan. Beraz, nolabait onartzen ari da ere Adif, zeharkabada ere, etzuela ondo kalkulatu obraren aurrekontua. Uste dugu aipagarria dela, eta uste dugu salagarria dela gertatutakoa, eta baita ere Jaurlaritzaren isiltasuna arazo honetan. Azkenean, EAEko herritarrak dira afektatuak, EAEko lurretan dagoen proiektu bat da, eta beraz, uste dugu, ezin duela jardun berarekin zerikusirik edukiko ez balu bezala, ezta? Esango zaigu akaso horre guztiak berdin diola, inporta dena da la Renferen zerbitzua bereskuratzea, baina, guretzat bi kontuak dira garrantzitsu. Renferen zerbitzua bereskuratzea noski, baina baita ere saiatu bargara hemendik aurrera halako gauzak berriro gertatu ez daitezen, ezta? Orduan pixkat arazoaren jatorriaren garrantzia horregatik hor kokatzen nuen. Horregatik, guke iruditzen zaigu Alderdi Popularrak proposatzen duen lehen puntuak ez daukala zentzurik, eskatzen du koordinazio bat egin behar duela Jaurlaritzak Renferekin zerbitzuen ordutegiak argitaratzeko, ez dugu ulertzen borrek arazoari zer ez ze konponbide ekartzen dion, eta ez da ere Jaurlaritzak zer pintatzen duen horretan, ez? Beraz, uste dugu hor Adifek bere buruarekin, edo Renfek bere buruarekin koordinatu beharko dela, eta ordutegiak ondo publikatu. Bigarren puntuarekin bat gatoz, baina gutxi gora, beraz, esaten da Jaurlaritza eta Renfe koordinatu beharko liratekela alternatibak emateko, hori ondo ikusten dugu, baina uste dugu gure bigarren puntuan hori argiago jartzen dugula, pixkat erakunde bakoitzean ardurak bereiztuz, ezta? Eta azkenik Alderdi Popularren hirugarren puntuari ere ez diogu zentzurik ikusten, eskatzen zaiolako Jaurlaritzari aldiriko trenen zerbitzuak hobetzea, eta hori dakigun bezala zoritxarrez, oraindik ez da bere eskumena. Eta beraz, gure proposamenean hortik jo dugu, ezta? Lehenik eta behin esaten duguna da, eskatzen diogu Jaurlaritzari bere tren obretan eta baita ere enkomienda bidez kudeatzen dituen obra horietan, bereziki zaindu ditzala urrengo puntuak. Dira pixka bat nire diskursoan aipatu ditudanak. Lizitazio prezioak ondo kalkulatuta egotea, teknikoki ondo kalkulatuta, esleipen prezioak ez daitezela eman, bajada handiegiak onartuz, epeak errealismotik kalkulatu daitezela, eta ez bihotzarekin, Arriola sailburuak berriki esan duen bezala, inoiz kalkulatu direla abiadura handiko trenaren epeak bihotzarekin, eta beti ere langileen segurtasuna kontuan izan da. Eta azkenik, laugarren puntu bat esanez, enpresa esleitzaileen artean, uste dugu praktika txarrak nolabait penalizatu beharko liratekela. Naiz eta baztertuta ez egon kontratazioetatik, batzutan praktika txarrak gutxienez igual puntuka edo jokabide desegokiak kontuan izatea. Eta lehenen puntu horretan ere esaten dugu, uste dugula Jaurlaritzak ere Adifi eskakizun horiek egin beharko lizkiokeela EAen Adifek kudeatzen dituen obretan. Hor, Jaurlaritzak egokien iruditzen zaion, tokian eta moduan, baina uste dugu hori ere egin beharko lukela, EAen gertatzen direlako Adifen obra batzuk. Hori izango zen lehenengo puntua. Bigarren puntuan, esaten duguna da, Jaurlaritzari bere tren obretan eta baitaren enkomienda bidez kudeatzen dituen HTaren obretan, sortzen baldin badira beste garraio batzuengan arazoak, ez dakizu erbitzuen murrizketak, maiztasunen kalteak eta behin-behinean bada ere, ordezko garraio alternatiboak antolatu ditzala, eta berdina eskatu diezaiola Adifi egokien iruditzen zaion tokian eta moduan, EAen eramaten dituen obrei dagokienez, ezta? Eta azkenik, hirugarren puntu bat garrantzitsua iruditzen zaiguna, eta da aldiriko trenen transferentziaren beharra, ezta? Eskatzen diogu Jaurlaritzari
bueno, indarra egin dezala berezia aldiriko trenen transferentzian, azken hilabetetan, bueno, zurmurruak daude honen inguruan, eta espero dugu, pasaden astean Garamendi sailburuak iragarri zuen atzera pausu hoiek ez izatea errealak, izatea besterik gabe negoziazio baten erdian gertatu diren atzera pausu txiki bat, eta zentzu horretan eskatzen dugu transferentzia egin dadila eta kupoaren kalkulutik badagokion zuzkidura ekonomikoa deskontatu dadila. Beraz, hauek dira gure iritzia proposizioaren 3 puntuen inguruan eta gure 3 puntuak.